Kaixo guztioi, eta ongi etorri bikografiak saiotako azken denboraldira. Gaurkoan Asier Kortabarria eta Amaia Iraundegi dauzkagu. Zer moduz, bikote? Ondo. Ondo, eroso? Ez. Ez da ngite xerite. Ez dago beste alternatibarik, osak... Bai, moldatu gara. Zuek ezagutzen zenuten elkar? Bai. De hecho, lehenago gogoratzen, behenago nintzela, uste zure izebaren etxean, eta baiketako amaztegula, gauza grabatzen genunean, eta... Ez nire etorri, hola esan da ematen dut horrez zinela, goiz pasa, baina ez etorri zen gratuen spot batzuk. Spot batzuk, eta oso guai hontzan, grabatu genuen grabaketa ziren, 5 minutu. Bai. 5 minutu, baina gero zure izebak, uste Bai. Lehatzegun, kriston amaiketakoak, txoixua, sagardua, eta kriston rekuerdo polita dakat. Oiko legea da, baina bai. Ordu lehenago indezue batera lan? Bai, gutxi, baina horiek pare bat goiz edo ginen. Bai, guzti horretar, ez? Bai. Ez dugu ez da tokatu gehiago. Bai. Eta, gutxi gora bera kokatzen dezue bakoitza bestearen proiektutan? Gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Igual egin galderak, hola era naturalmente batek kontatzen duenean esaten dut, bai, Bestela pixka eta zerketa. Ja, ze kompromezu, ez? Nik ustez pixka bai, ez baina ikusiko dugu. Kontatu zuek orain bakoitza zertan dabilen. Amaia, zurekin hasiko behar. Bale, bueno, pentsatzen dut, umore antzerki mundu hartan, nik dazkat bi proiektu nagusi. Bat rexerka da, ezakit ezagutzen duzu, Maia, ez? Bai, ezagun naiten zaiz. Bale, bueno, pentsatzen dut, ezagutzen ez dutenetako, da umore arloan umorea lantzen duen antzerki talde bat, baina ez dago antzerkia bakarrik egiten, esketxak ere egiten ditugu, eta zuzeneko batzuk egiten ditugu, antzerkiak eta esketxak uztartuz. Eta, bueno, guain dela 6 urte hasi ginen. 6? Bai, gutxi gora bera. 6 urte hasi ginen, eta gaur arte. Así que nahiko ondo. Eta gero txikitatik antzerki eskolan ibili naiz, Zurriola antzerki eskolan, eta ja ez nago eskolan, baino jarraitzen dugu bertan amateur taldearekin, eta, bueno, urteak dira ja helduak izan dere antzerkian jarraitzen dugula, eta badakagu ere beste antzerki talde bat. Eta, bueno, obrak prestatzen ditugu urtero. Eta hortxe, Otsaiak 16, obra berriaren estreinua. Badator. Eta zuk, Asier? Basta egitemen elkarrezketa honetan relevanta izan daitezken gauzen artean, musika nibili izan naiz, batez ere basoa jotzen, magosturzetak edo horrela. Gaur egun Kaleak Urdangar taldean jotzen dut, aktiboa dagoen proiektuetan. Eta bestela, besteak beste hiru amatxon nabil lanean. Eta gauza desente doitza asko artean, baina igual hona ekarteko balaitzak izan daren artean, pixat hortik sortu zen karkarkar egitasmoa. Urtengo maiatzetik edona ibili gara zenbait aupen egitez, probaleko egiten dokal. Eta horren ari da, lehendik ere asko interesitera mundu baten sartu nez igual gehiago, eta horreko baten ere zen daiteke baten komedian ibilbideo paro bat, 10 minutuko saio bat eginda. Claro, baina... Horrein hortan ere bai. Guazitzen antolatzen hasi zinean zuk bazenekin hor bakarrizketa egitera ausartuko zinela. Bai, ez egin noiz, baina bai. Bai iritsiko zela. Bai, beti gustatu zait. Eta beti pentsatu izan dut egin nahiko nukela unu bat. Gero, denboratik hau, batzutan interesa azte zitzaidan, gero berriz bultatzen izan, eta ikusten nunean jende bat base bilela, bakarrizketetan dola, eta interes bat zegoela, publikoan aldetik, jendean aldetik probatzeko dola, pentsatu genuen aukera hori zazitekela plaza bat ematea. Nire aldetik ere pertsonalki izaten dugu jotik nahiko nuke egin. Baina, zegoen ere plaza bat izateko. Puntatuko naiz horta ingo dut edo. Montatzen zuzuk edo zegoen. Piskat, montatu genuen karkarkar nik probatzeko gero. Igual dena zegoen pentsatuta. Igual bai. Eta oraindik proiektuak
atope jarraitzen du. Hasieran espero zenuten 5 egin karkar saio egin ta gero oraindik arrakasta hau eukitzen jarraituko zula. Eske nik nolaiteko fede maniako bat dukidu proiektu honetan. Vale. Nik beti pentsatzen bai, ondotan. Eta gero espektatibak bete dia baina. Ondan bai, nik pentsatzen edukizakela rekorrido bat, gero zein dar jartzen gero proiektuan, ez? Noraino eraman daiteken, igual jartzen baditun oso hasieratik meta batzuk sekulakoak, igual ezean beteko. Ja. Nola, segian, asmoa zen eskinta espazio bat, genea porro bat, zeko eta pixatxo bat, ez aztea etxea teaturik, ez ematea noit aukera bat jendeari gauza egiteko, hori guztora tentzionatu gula, jendea guztora. Oso ondo, bai, nik uste bai. Amaia, zure txanda. Nik uste hemen gauden guztiok ezagutu zintugula Martin telesaian, txiki-txikitatik. Gero hortik ere eduki dituzu beste bi eta bat, umezurtzak bezalako proiektuak. Ikusten zen hor aktore ibilbide baten hasiera, eta batean ingenieritza ikasten esatu zinen. Nola pasatzen da hori? Asko pentsatu dut honi buruz, eta azken urtetan oraindik eta gehiago. Hori, ni txikitan hasi nintzen, baina Martinen hasi nintzenean 8 urte neuzkan, orduan ez da nolabait ez dago erreflexio bat aktore izan nahi dut, ondan etorri ziren eskolara, casting bat egitean, eta jo nintzen nire gurasoen permisoa gabe casting egitea. Eta hartu ninduten, eta gurasek pentsatu zuten udara bat izango da, tenisera apuntatu ordez edo Artaklubeko udalekutara, fundadia grabatzea jende honekin udaran denez, ez du klaserik galduko, eta gero 7 urte izan ziren. Orduan horre ez zegoen erreflexio bat nik aktore izan nahi dut, eta izan zen, kasi bapateko zerbait, ez? Eta urteak aurrera joan ala, bai ikusi zen, ibilbide hortatik jarraitzeko, benetako apostua egin behar zela. Orduan, pasazitzaidan, ikasketetan, nahiko, ez dakit ondo erabila dago, baina, enpollona nintzala. Orduan, iritsi zan puntu bat, esan nola, zengoen nire bizitzakin. Eta guatzen selektibidadea neukanean, 2 eta bat rabatzen ari nintzen, eta kriston dudak sartu zitzaizkian existentzialak. Baina bertan esan zidaten bertan lan egiten zuten aktoreak batzen nahiz, Elena Iruretak esan zidan. Ikasi, eta gero erabakiko ez du aktore izan edo. Eta ikasi nun, hori ingenieritza bat, niri matematikak gustatu zaizkialako, arraroan naiz, barkatu. Eta urteak aurrera joanela ere, eraman un pixka txasko munduarekin, ikusi nulako, nik asko baloratzen un jende asko, inestabilidade bat ere zuela, ez? Orduan, enintzen ausartu. Ikasketa bukatu nitunean aktore izatea. Hori da pixkat mezua, enintzen ausartu. Eta gero ikusi jendeak, hori ekinez, lortu duela, ez? Hortaz bizitza. Baina goatzen naiz, egontzala puntu bat etxan nula, animatuko naiz benetan orain pausa ematea. Eta ikusten nuen inguruan, ez zian indarra eman inguruko kontekstuak, baina gero ikusiet, jendeak eukidula ni baina ausardia gehiago, ni baina ausartuak izan diela, eta aktoreak direla gaur egun, eta asko pozten naiz. Baina, nik egia esan ere, oain oso pozik nago, ze lortu dut antzerkia edo aktore lana nire bizitza nola baita egotea, baina, beste lan batekin kombinatuta, ez? Baina, biek partekatzen dizuen zerbait da igualez, dezuela jaten ematen dizuen lan hori, eta gero beste afizioa den, edo lan izan ziteken, beste hobi hori, ez? Bai musikan, bai antzerkian. Imaginatu afizio hori, barrexerka, antzerki mundua, aktore mundua edo musika mundua, ofizio bilakatzen dela. Uste dezue berdina izango zela? Galdera hona da. Igual lobe izango zen. Bai. Ez dakit. Jende asko esaten du esaterako kirolariek, ez? Imaginatu surfista batek, surf egiten zunean afizio bezala,
asko disfrutatzen zula, gero ja behin ofizio bilakatuta beste presio batzu sartzen direla eta ja orduan ez dela hain disfrutatzeko gauza hori, ez? Uste zuen hori pasako zela? Baliteke, baino egia da, eta bueno, ulertuko jazue, baino guk amorra alarte asko dakago. Orduan, nolabait horrek maitasun gutxiago eta diru gehiago ekarriko balu, pentsatzen dut ere beste modu batera sentituko genukela, ez? Baino, pentsatzen dut hori alde oso asko eukiko zitula, eta ere igual zure dedikazioa eta handituko zela, ez? Denbora gehiago daukazulako horri eskaintzeko. Baino, hori, lana bihurtzen denean ere, niri esnatu goizeko 8 astelen batean, eta pentsatu, ze perez haintxegoa dakat, hori ere pena bat izango litzateke. Ja, bai. Ja, edo kontrakoa, igual kontrakoa pasatzen da ere, ez dakigu. Ni nago, a priori, soldatapeko lanaren abolizioaren alde. Osea, a priori, ezer. Baina, esan nahi egin, nik nahi dudana. Claro. Egia, nesta hobi bat izan den, hobi bat, ez da delako nire bizibidea hortik atera momentu baten ere, ez da zer musika, den zegoa zen, oso berria da. Baina bai, ondia urte batzuk, nik musika eskinioten jarduna, izan da, ez duzute, ondanik hain urruti musikari profesional baten egin kidezaken jardunarekin. Igual urte baten 52 kontzertu ematea da zifra bat, Bai. Bastante altua. Bai. Baina, klar, egia da, beste ambitu askotan bezala, zure jatekoa baldintzatuta zure sorkuntza prozesura dituko dugu, edo zure egintzaietara baldintzatuko ditula baita asko zure erabakiak. Eski abesti bat edo beste sortzerako orduan, letra bat edo beste kantatu edo ez erabakitzerako orduan, edo toki baten jo edo beste erabakitzeko orduan. Orduan, nik uste beti lehen izan degula askatasun hori hortetik bizitzeko ambizioa izatea baina. Bai, ados nago. Lehen aipatu duzue, biok, aurkezterako momentuan, zergatik daude hemen, aipatuko ditut humorezko proiektuak ez dakizte jo ez zue biok, hasieratik ja humorezko kontuak aipatzera, ez? Bai antzerkian eta bai irudomatxoko proiektutan eta hola, bai landu daitezke humorezko proiektuak direnak eta ez direnak. Baina zuek erosago zaudete humorezko proiektuetan? Nik nahi gabe beti humorearen inguruan egin dut antzerkia, edo, bai, nire aktore lan guztiak humorearen inguruan izan dira. Ia guztiak, bai. Egia esan ni eroso nago, niri gustatu zaidan registro bada, eta ez pentsatu inoiz aspertuta nago edo ez iruditzen zait asko dagoela hor lantzeko, sortzeko, eta ez dakit, gustatu zait kanportan jokatzea niri bintzat. Bai, nire bai. Izan nera publiko batean, beti biduk izan dut proiekturen bat humoretik jotezune, Tuntun Brigade eta la, genitun aurretik guriesean irratxaren bat, eta nik izan beti eroso sentitzera humoretik jotzen, baina bait batez ere nire eguneroko bizitzan, niretzat da pixka. Atzundu da gauzak alfombraz pilotatzen modu bat ere, baina arazoak edo denarak, baina bai da pixkatxo bat aktitude bat bizitzan aurrean edo bizitzari aurreiteko modu bat humorea. Lagunekin, etxean, zentzuaretan. Eta orduan lanean ere, berramente importantea, beti ezin dena erabili, baina, egia esan, irudomatxon askotan tokatzen zaigu baita, bat askotatu denean, baliabide gutxi dituzen proiektuak eta nolabait, zerbait eskaini horrez eran, humorea bai da, arma bat, ez? Igual, testutik, segulako baliabideak erabili gabe, ideia potente bat prestatzeko modu. Bastante erabiltzen dugu. Eta nire ambizio daukagu gehiago sakontzeko horretan. Bai. Gero, egia da ere, bai Karkarren eta bai Barrexerkan jende desberdin asko elkartu dela, ez? Eta egia da askotan bai tokatzen zaizula lan egitea, igual zure humore estilo aldetik desberdina duen jendearekin. Zateako Barrexerkan, igual bat igrazteiten diona besteari ez. Edo Karkarren ere ikusi da nola igo diren bakarrizketalari guztiek duten beraien estilo propioa, ez? Adibidez Barrexerkan,
Bai, ez dakit, egia da, askotan desberdintasuna daudela edo honek funtzionatuko, horrek ez du funtzionatuko, baina niretzako reserkako sorkuntza prozesua da niretzako terapia bat. Osea, azkenean esertzen ganean eta hori, zabaltzea pixka bat horrezakit, liburua eta venga, bakoitzak ze botako donea. Niretzako oso interesgarria da ikustea, jendeak ze ideia botatzen ditugun, eta ez dut inoiz sentitu, ez dakit, ez nago eroso, uste barreixerkan lortu dugula espazio hori non mundu guztiak modu oso konfiantzazko batean bota dezakeen bere sekulako parida, eta eroso sentitu. Bai, niri hori gustatzen zain, niretzako hori oso positiboa da. Niretzat ere, Amaia. Ez que iruditzen zaizu peixele horrea. Bai, dinamika batzuk eta esatezu, hau nondik atea zaio pertsonan ideia, baina niretzako hori da magia. Bai, nire gustatzen. Zuk hasier nola ikuste duzu? Hombre, ni uste desberdina dela, ez? Reserkazako proiektua azkenean da proiektu kolektibo bat, hau da gero ikuspuntu guztiek pentsatzen dezuen modura, talde zuen bezala bateratu behar diela lan bat eskaintzeko gero publiko bat ez, edo eskaintz bat sortzeko denarakoa. Karkarren kasuan, bestelako proiektuan gure kasuan diferentea da, gure ustez ikuskizun bat bihurtu da, eta berez probaleko bat izan, orduan estilo ezberdinak egotek aberastu egiten du show, hau da, pertsona bat ikusteko zena bat edo beste gehiago, baina 6 pertsona paratzen dira zenatu betik, eta dijoan edo zein nipo, bintzat 2-3 guztatuko zaizko segurazki. Eta gero netzat garantzitsua, hemen bat zegoela jende bat, denok kontrolatuta edola, baina jende berria egotean, bakoitzak bere estiloak hartzen du, eta batez ere, oso posiko da bidez, egin zuazo behan iturbe, kanpoan ibili den bi pertsona eskermentu dautena, Madrilen, Barcelonan, estena batzuk pixaia urtetako garapena daugatenak, eta etortzea jende hau, eta pixat influentzia berriekin edo egiteko besteko batzukin, hori netzate klabea da. Bai. Imaginatu, dauzkazuen proiektuak, euskerazkoak, humorezkoak, imaginatu esate dizuetela hori egin behar dezuela, baina gaztelera. Zer? Barreixerka ezin da gaztelera egin. Antzerkiak, beste antzerki taldearekin, duda izango nun. Azkenean, hizkuntza elementu bat gehiago da aktore bat aldatzea bezala edo testuaren zati bat aldatzea bezala. Baina, guk adibidez, Brianen bizitzarekin bolopila bat egin ditugu, eta, Brianen bizitza ingeleseza, Monty Pythonek ingelesez egin zuen, orduan, beste hizkuntza batean egitea, agian posible izango litzateke, baina sorkuntza egin denean euskeraz eta humorear, eta gainera identitatea ere hor dagoinean, euskerazko humorearen edo euskal kulturaren identitate hor dagoenean, niri Barreixerka gazteleraz ez zait iruditzen posible izango litzatekenik. Oso gauza konkretuak agian, baina ez dut ikusten. Nik bakarez erdera zingo nuke superguztera, ez hemen. Baina, pentsatzen dut, behin testu eukitak guztatuko ditzatak lakota gari, Bartzelonetan. Ikustea, funtzionatzen du. Ez puntu daño baldintzatzen du, hizkuntza ere sorkuntza. Edo beste gauza bat, nik uste dut gaztelera ondo hitz egitela, baina gero jenderak hitz egiten duzu eta, ostia, keston azentu dago. Bai, ez dakit, ez ditugu gauzak, pixata erraroak eta hola. Nire guztatuko ditzatak, hori izan da, ni bentzat beti da nik enu da, beti estremizio batuko daude, baina nik uste hemen indere sorkuntza lan gehien euskaraz izan dela eta nik hor da jarretu nahiko nuke. Igual baita kontutan hartzen, errekursa berdea, baina lan hori ere igual eman behar diagula euskaraz dakin jendeari sarbide bat igual euskarazko produktuetan eta pentsatzen adibidez bakarrezketa bat igotzen badegu, igual leuki barritula azpidetula gazteleraz, frantsesez, gutxienez, ez? Oza, hori bai, uste eman behar digula bueltatxo bat. Hurbiltzeko jendea euskerara, diozu, Adibidez gu musikataldearekin, ibilega atzerritik bastante. Eta keston harrera auki dugu, eta abesti joten dugula bestieneko 95 euskera da. Baina bai egin dugula baita lan bat beti bideotan, bideoklipetan azpititulatzea
Bat ditugu 6 hizkuntzatan azpititulatuta, eta jendeak eskertzen du. Eta, igual, izan barra zerrekondu hartu behar dugula, antzerki bat zuzenean, haineteke, segurazia idealizako jaiagoa da, baina igual grabatzen dugu gauzan kontuen hartzeko. Bai, bide berri bat. Zuek uste duzue, nola ikuste duzu orain euskerako humorezko produktuen eskaintza? Izan daiteke edo zer, ikusentzunezkoak, zuzenekoak, edo zer. Nik uste demostratzen dela gogoa badagoela, oza, ikusleak badaudela. Eta gero nik uste datozela nire beraunaldiak, bintzat, gara nahiko on batetik, ez daiteke Martin nadi datu nion. Bai. Nun komedia oso presente zegoen telebistan, eta pentsa guazemak bat eta gero etorrezen guztia, ze fenomeno izan zen, oza, eskolan, gure eskolan behintzat, eta pentsatzet beste toki askotan ere bai, guazemakeko sketxak imitatzen zian, bertako pertsoneak imitatzen zian. Oraindik, osea. Hau da tresna bat sozializatzeko ez hizkuntza bakarri baizik eta hizkuntza moldeak, hau da esa erak, ez dakit, kaleko bizkera hori elikatzeko modua dela, eta pixkat, bagoaz urte desente, horta ez bastante umezurt, eta ondiera zeiakera batzuk barre librea da, betarkukiko gara, beste proiektu batzuk ere ondia, baina ez dela egin apostu bat ganorazkoa. Segurazki baita, ezin dalako izan ere humorea oso ona, baina parte oso zuria eta inor molestatu gabe. Arizea telebistak. Telebistaz batez ere, izan delako baina arte, benetan masetara eragiteko gaitasuna izan duen medio bat. Ze bai, aldia sortu ikusentzunezko edukiak, baina hemen ikusentzunezko edukiak jarraikortasunez, kalitateakin eta ordainduta eiteko gaitasuna daukan ente bakarra da Euskal Telebista, momentu honetan. Orduan, hitz egiten baldin badago egoera orokorraz, hor ardura bat dago loka sortzen. Ez zen bere egin berutenik, baina igual garaia da beste motateko proiektua sortzeko eta erikak. Egia kontestu asko aldatu dela, orduan lehenago Guatzemank edo Martin oso erresa zen ikustea, ostiral gauetan ez zegolako besterik ikusteko, zu esertzen zinan eta egongo zen Telecinco Antena 3en Auskalo Zer, eta jendeak oso gertukoak zituen programak ikusten zituen, ez? Orduan, ere hori zen pixkat aukera bakarra, orduan erresa zen ere jendeak hori ikustea. Orain ikuste eta azkenek urtetan dena horren beste zabaldu da, eta urte askotan zabalkunde horrekin, azkenean horren beste gauzatzen ditun aukeratzeko batean, euskerazko zerbait ikustearen aukera, gian atzeraka botatzen zela, edo beste gauza batun priorizatzen zirela. Baina orain, nik uste ere pixkat komplejo hori dagoela ez airean beti, euskeraz eta kalitate handiko zerbait egitea, askotan jendeak gutxi egiten dula. Eta guk ere sentitu dugu nola, nahi gabe, baina komplejo hori ez. Baina nik uste azken aldian pixkat jendea sinisten hasi dela, eta igual beste kanal batzutatikan, zaian ezin da dena telebista izan. Eta beste kanal batzutatikan, eta orain jendeak ere erabiltzen ditu beste medio batzuk, hasi da jendea gauzak egite, nik uste pixkat hori komplejo horieken duta eta sinisten gauzak egin daitezkela. Eta hori, karkarren 10 minututan agortu ziren sarrerak aurrekoan, Rexerkan ere agortzen ditugu sarrerak eta jendea gogoa daka. Eta ikusen tonteriaren mankizunak grabatuta sekulako maitzak izan ditu. Bere, bide osoak ere Jon Pasaola, baina luze eta mot ikusun bat ere ordikoa eta berria beste ikusun batekin orain, zenik egin dut pixat, momentu igual txar batetik hartzen zela, baina guztet orain baudela proposamenak. Hori, erronke zen bardala hori indartzea, eta gaina etorreko dira gauzak. Nik uste, hemendik gutxi da etorreko dela gauza gehiago, eta igual movimendu batzuk ere ematen nahi diala ETB-tik eta hola. Horrek balio beharko luke, ETB-tik egiten dena balio beharko luke aldiberan elikatzeko beste eszena batzuk, undergroundagoak eta jarraitzeko horre bizi. Nik uste... beste plaza batzuk, Hori da. Nik uste jendea pixkat ETB-ko mundutik aterata ere oso, interesgarriak egiten ari dela, eta bazkenen Euskal Herria txikia da, eta jendea interesa duenak ezagutzen ditula, baina, bozgora jo bat izan behar da nolabait ETB-nik. Horrek uste duzu ez zer ikusia dula ere
joera edo ohitura aldaketekin? Bai, baina nik uste gero, ona dala, eta daude humore gehiak portillo bat, TikToken edo Instagramen egiten. Aipatuko dituzke podcastak, polaina adibidez. Bai, aipatuko nuke, bai, adibidez, beranduegi, orain, trenak ordaintzen dugu trena, baina ez zentzurik, irratiak ordaintzen dugu trena, Euskal Herria irratian, da flop kultura, ari direla sortzen baita proiektu batzuk eta uste momentu interesgarri baten gaudela. Zeintzu dira, zuek zer kontsumitzen dezue? Nik sare sozialak. Sare sozialak onartzen dut, nik asko kontsumitzen ditut bideo motzak, horrenlako gauzak. Neri kostatzen zaite xertzea programa oso bat ikustea. Onartzen dut ja, guztiz, millennial deitu nahi duzu bezala, baina nik, podcastak gidatzen noan bitartean, gozaltzen duten bitartean, bai, holako kontuak. Ja. Neri kostatzen zait, eseri eta ordu bete eskaintzea zerbait. Orduan, nik ere uste horregatik, esfortzu bat egin behar dela horrelako mediotara adaptatzeko. Eta ez zaitez kostatzen adibidez, larunbat arratsalde batean lagunekin, bakarrezketa batzuk ikustea jutea, antzerki bat, hori asko zerreixago egiten dut, etxean ordu bat eskaini baino zerbait ikustera. Nik ere berez nahiagut zuzenekoa, nire komedia esaten, ez dela letu ez, baina bere taldearekin oso aktibo bilik urtetan zehar horrek ekartzen duena, ikusten zure taldea eta zurekin jotzen dutenak eta ez da zuela denborarik antzerkira, bestelako mankizunetara joteko askotan. Baina gira hoen xalazio gaudela eta bai daukatela gogoa bentat gehiago juteko zuzenekoa ikustera. Eta bestela nik podcastako gehien, bai, kasi egun osoan. Entzute zu podcast bat, ez dago entzun barrik buruan. Pentsamentu hori dena. Bai, claro, nire sententzia bat, buruak izaten izkizu gauza, eta isiltzeko hori, egoteko denbora guztien de fondo dago zerbait, podcasta asko entzuten denik. Eta gero, norbetek, hau ikusten duen norbetek ez, baldin badakiz zer ikusi, nago obsesionatuak guztiz, Joe Pera deitzen den Amerikar komiko bat. Vale, apuntau. Kotxe gomendioa, Bai, nago obsesionatua. Vale. Igual, pentsatzen ez, inauteritan desplazatzea berataz. Vale, ikusiko dugu, jakingo dugu guk behintzat. Claro, posibilidad bada, zein horrez jakingo zer ezen. Baina, esan behar bada zerbait, neko nuke hori esan. Osea, 10 segundu gorde behar dira hemendik, nik esan deten guztetik, gorde hori. Titularra hori da. Ikusi. Vale. Bukatzeko bi galdera. Bat, uste zue norbaiten erreferente zeatela edo izango zeatela noizbait? Bai, a ber, espero ez, osea... Nik uste bai, Ez dut inorren erreferente izan nahi, nahiago ez. Osea... Ja, ze kompromezu, Kriston estafa irudituko zitzaidan, ez. Nahiago ez. Bueno, zuk asierra gehian bai. Zakit, eske, a ber, jende asko trote, nik ez dut dena esagutzen, ez den, tío, eta nik, ja. Zordun, igual, erreferente dola bakarrez, baina igual jende batek, jende gutxi, oso gutxi batek, pentsa ezakeola, baina espero dut ez. Espero ez. Eta bigarren galdera, noizbait, damutu zeate zerbaitetaz? Esakona, Osea, azken ordu betean, Bai, osea, super guaia ondo zen esatea, ez inoiz nik dena egin den benetan sentitzen ulako, baina, bai, damutu nahi gauzen da. Zoritxarrez bai, pertsona bat naiz. Ez eta terkia hartu bulegotik eta bustire zer pila bat. Hortik hasita, bai, gauza askotaz. Damutu ere, osea, ondo zen ez egin izana, baina egin daude gauza. Baina, bueno, damutzeko moduko gauza desenten ditu. Bale, eta orain bukatzeko azken bat, ze galdetzea, Asier, zergatik deitzen zaitu mundu guztiak moto? Ez dauka zer ikusterik motorrekin. Bale. Inoiz ez du, behin getu motorra baina, inoiz ez zaizkik gustatu, ikusiko baren horrein moto baten gainean esan gehiago mesez jeitsi, arriskuts bada eta utzi hor, eski. Baina da, Asierra, motosierra. Wow! Vale! Urruti, Vale! Ja. Hortxe bigarren titularra, jazta. Ja. Bueno, onaino, eskerrik asko,
bikografiak azken denboraldiko lehenengo saio honetara etortzeatik, eta eskerrik asko zuei, ez da inbesterako izan, urduritze beten biak. Ba, ez ondo. Eskerrik asko zuei, gonbidatzen. Eskerrik asko bagera, hau antolatzeagatik.